dago inor. Eta langileak... 21. mendean gaude, ez da horren besterako. Piper egitea hitz handia da. Ba, jakiminak mugituta, ez aldute irakasleek hori eskatzen? Irakasleak dramatiko hutsak dira. Mugikorra erabili genuen, eta ez gara gure artean oiuka ibiliko, ezta? Nora joan dira? Ba, ikastolatik bueltak ematen. Barkatu baina guk aitzakia daukagu. Zer, egia da. Bai, ikastola zaharrak aurpegi berri bat behar zuen. Basen garaia. Benetan, horak ikustera joan ginen. Eta ez da lehen aldia. Haiek badakite, ikastolan ezin dela mobila erabili, ez bada lan egiteko. Espazioa eta teknologiari esker gure sortze prozesua bizkortu eginda. Les nouvelles technologies nous ont apporté de gran avantages. Ikastolara lagun berriak etorri dira. Eta orain denok konektatuta gaude. Baina ez soilik sarean. Bueno, eskamutilok, txikiak ondo zaindu. Ez dugu hau merezi.